Itzegi da zutaz, Vicente. Nitaz? Ze jakin nahi duzu? Egun normal batean, ze gustatzen zaizu egitea. Ez dakit. Ezkitan etzatea. Ez duzu zaletasunik. Urteak zeramatzan Kanarietan bizitzen. Ritmo motelekoa zara. Jarri jazu 40 urteko mutil puska batea, ritmo moteleko nahiz ez. Vicente, baldago, jakin barko genukeen beste ezer. Egunon! Egunon, Amaia. Guapa, Haserre zaude. Jarri hortxe, Vicente. Haserre egoteko eskubide osoa duzu. Dolu bat pasatzen ari zara. Zergatik arduratu behar izan zinen itaz. Nere eta zehalako. 25 urtetan harremanik gabezu behite. Aita! Lagundu pixkat. Vicente, badago faltan botatzen duzun zerbait? Aita, egoitzan inor bezaki? Zertako? Zure izatearen parte garrantzitsu bada, ez? Zu sartu enten. Aita gure bizitza hankaz gora jarri zenun. Beti, gai honi buruz hitzaiteko beldurrez. Ni naukide kontraxoa, Animo, Vicente. Hene zurekin ondo portatu. Eman zan vuelta motel. Ez ba. Pitinia, eratuzteko lotxa zara? Ixua hau gaur,